kaixo ongi etorria gertaera baten probabilitatea zer den errepasatuko dugu. Gogoratu, izan behar duela ausazko esperimentu batean gertatzen dena. Bestela, aurrez jakin dezakegu. Adibidez, ze pisu du honek kalkulatu dezakegu. Orduan, hau ez ditzateke izango probabilitaterako gertaera bat. Baina, dadoak botatzen bat dugu, hori bai, edo karta bat atera ikusi gabe, eta abar. Nola idazten da hori? Ba idazten da erantara. P handiz, eta gero barruan probabilitatea. Orduan, hau izango litzateke, A. Gertaeraren probabilitatea. Eta hori lotuta dago zenbaki batekin. Ze zenbaki? Zerotik batera. Orduan jarriko genuke horrela. Haukentzen badut, izan behar du, 0 baino handiagoa edo berdina, eta bat baina txikiagoa edo berdina. Izaiteke 0,4, 0,5, 3 laurde eta bar. Eta zer gertatzen da zerotik zenbat eta gertuagoa izan zenbakia? Ba, gero eta zailagoa izango dela hori gertatzea. Eta batetik zenbat eta gertuago, zer gertatzen da? Orduan eta aukera gehiago izango ditugula hau gertatzekoa. Eta zeroakin eta batekin zer gertatzen da? Guazepetatzea, probabilitatean atatzen zaigula 0. Horrek zesan nahi du. Ez dagoela gertararik, nik dado botatzen badut, eta batetik 6 dago, ezta? Zer probabilitate dago? 7 ateratzeko. Bat edez, ez dago, multzo hutsa da. Orduan, izan bazateke, multzo hutsalena. Multzo hutsalenez ez dago gertararik. 7 ezin da atera. Eta zer gertatzen da bat denean? Probabilitatean bat. Adibidez, izango litzateke, 7 baino txikiagoa ateratzea. Batera dira 7 baino txikiagoa, bat 2, 4, 5, 6. Orduan, izango litzateke lagin espazio guztiak. Nola deitzen diogu probabilitatea 0 denean, ezinezko gertaera. Eta probabilitatea bat denean, gertaera ziurra. Esan dut, gertaera baten probabilitatea zenbaki batekin lotuta dagoela, baina nola kalkulatu 0,6 den, edo adibidez 8 den bat, edo beste bat. Hori nola egiten da? Ba hemen, aukera desberdinak ditugu. Izan daiteke lagin espazio guztia jakitea. Eta gertaerak ekiprobableak izatea. Adibidez, nik datua dut. Jakin dezaket lagin espazioa, ba bai, batetik 6ra, orduan egin dezakegu probabilitatea. Adibidez, 4 ateratzekoa. Eta orduan, zenbat aukera ditugu? 6, ezta? Gertaera desberdin. Eta 4, zenbat daude? Ba, azten behiratzen eta 4 bakarra dago. Orduan, hau izango litzateke bere probabilitatea. 4 ateratzeko probabilitatea. Hauek erabiltzen dira kartekin eta abar. Beti deanean ekiprobableak. Ez deanean ekiprobableak beste arazo batekin gaude. Edo ez dakigunean lagin espazio guztia. Hori bestera bat egiten da. Orduan, nola egingo genuke? Maiztasunarekin. Adibidez, laku batian dugu hor arrai pila bat. Eta jakina dugu amurraia ateratzeko probabilitatea. Zer egingo dugu? Arrai guztiak atera, kontatu, eta gero ikusi zen diren amurraiak eta zatiketa egin? Ezin dugu hori egin. Orduan, maiztasun bat hartu behar dugu eta esperientzia behin eta behin errepikatu beharko genuke jakiteko zen den probabilitatea. Edo txintxeta bat. Segun eta nolako den txintxeta, probabilitatea desberdina izango litzateke. Zer egin badugu? Esperientzia behin eta berriro. Eta baldin badugu, dado bat, eta iruditzen bat zaigu, ez dela ekiprobablea, hau da, trukatuta dagoela, zer egin beharko nuke? Boren, tabla bat egingo dut, eta ikusi nola jakin daiteken bere probabilitatea. Dado bat trukatua dagoela esaten dugunean, zer ari gera adierazten? Zenbaki berak ez dutela probabilitate berdina ateratzeko. Seguraski batzuk gehiago ateratzen direla. Pentsa ezagun egerala botatzen, eta jakine dugu 3 zenbat ateratzen den, zen den probabilitatea. Zergatik asko ateratzen delako. Horra, pentsa ezagun botatzen dugula 10 aldiz, behin eta berriro, eta ateratzen zaizkigula 3. Hori izan izateke, maiztasun absoluta, 10-etik 3.
Zein da maiztasun erlatiboa? Zatiketa egin bat dugu 3 zati 10. 0,3 edo 0,30 berdin du. Horri, izango izateke, probabilitatea. Esaten dugu. Badirudi, 3 asko atatzen dela. Zeleno esan dugu, zela, adibidez, probabilitatea 4 ateatzeko 6 bat. Eta hori, zatiketa egiten badugu, atatzen da 0,16 periodoa gutxi gora bera 0,177. Bueno, hola baldin bada, pentsa ere dezake 10 aldiz botata, 3 aldiz ateatzea 3 posible dela. Ez dela oso zaila, ez da? Errepikatu detekelako behin baina gehiagotan, 10 aldiz bakarrik bota dugulako. Bota dezagun gehiago, tasteka botatzen, eta 50 aldiz. Eta zer eta atatzen zaizkigu 12. Egiten dugu zatiketa, 12 zati 50, 0,24. Oraindik, altuagoa da, desente altuagoa, baina gesten ari da, behar bada, hasierak hori, igual, itxura zen besterik ez, guazen botatzea gehiago, tasteka botatzen eta botatzen dugu 100 aldiz, eta ateatzen zaizkigu 26. Zatiketa egiten dugu, jakiteko bere probabilitatea zen den, eta ematen dugu 0,26. Pixka bat igo da hori. Eta guazen pentsatzea, botatzen dugula 1000 aldiz. Ikusteko benetan, trukatua dagoen edo ez da hori. Eta atatzen zaizkigula, 250 aldiz. Egiten dugu zatiketa, eta bueno, nun da bere probabilitatea? Hau da, 3 atatzeko probabilitatea zen da? Gutxi gora bera jarko eroke horrela, ez da? 0,5. Horrek esan nahi du, ez dela eki probablea. Hau da, hemen botatzen dugunean, denborarekin 3 joango da gehiago eta gehiago ateratzen, eta beste habitatean gutxiago. Laburbiltzeko, probabilitatea kalkulatzeko 2 aukera da duela ikusi dugu. Batetik, badakigunean lagin espazioa eta eki probabilitatea denean eta kalkulatzen dugunean probabilitatea, eta bestetan, esperientzia behin eta berriro egin, eta bere maiztasun erlatiboa kalkulatuz. Honekin ondo ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur!